Eskerrik asko, zuei arte ederretako museoko guztioi. Eta ni hemen egotea ez da inorentzako ohore, alde batera da nire buruarentzat larritasun pixka bat, zuen aurrian. Nire ideia batzuk azaldu behar ditudan honetan. Nire asmoa eta jasingo naiz. Nire asmoa da, batez ere, 1975, 1975, tarte hortan, ze nolako haustura edo ze nolako pitzadura gertatu zen. Ez egiten badugu halako topografia bat, eta ikusi azken 100 urteak ikusi lerro batian, eten bat, haustura, pitzadura bat egongo litzateke tarte horretan, pitzadura ona aurreratzen dizuet. Jakina, pitzadura horri aurrez, etorri zitzaion beste pitzadura bat, makurra, oso pitzadura gogorra, eta hori izan zen 1926koa. Nik gaur hemen halako hegaldi bat bezala egingo dut. Herriko auzo batek esaten du, batez ere herri bazkarietan, eta esaten du guk 3 beso beharko genituzkeela. Zehartara hobeto bazkalduko lukeela. Nik gaur esan behar dut baitere, 3 beso edo 3 esku beharko nituzkeela, ze tarte honetan, aurreneko pitzadura hartatik, bigarren pitzadura arte, hor gauza asko gertatu zidan eta paper asko ibili beharko ditut esku artean, ez dut gehiagi ez okertzea. Orduan, gogoratzeko, nola esan, askotan iruditzen zaigu teoriaren erruz, esango nuke, edo metaforen erruz. Iruditzen zaigu bolara bat, esate baterako ze gertatu zen gerran, ze gertatu zen gerra ondoan, ze gertatu zen 1975 arte, hori dena ezagutzen dugula. Baina gero, batzuetan orduko xehetasunak edo jakiten ditugunean, harritu egiten gara. Hola gertatu zen, edo neurri honetan gertatu zen. Hori dela eta aurrena nahi nuke ezerrez musika txiki bat entzun dezazuen. Irakurriko dut musika horrek ze letra daraman, ze berso dian, eta hortikan aurre irudi batzu jarriko ditut, eta alegindu behintzat, ibilbide bat azaldu nahi nuke. Ezakit asmoa garbi utzi dudan, baina aleginduko naiz. Oain etortze zait nahi hitzaldiaren alderik zailena, eta da lortzea. Hau da, ikur bezala gero erakutsiko dudan kuadro bat, baina hau da hitzaldiaren ikurra. Haitzen da? Sentimentu asko dauzkan erekin orain kontatu biharrak. Ez dakit nola zuzenduko iran egin dituzten okerrak. Pazientzitik ez naiz atera jangoituari. Hemen musika honekin ematen du baita ala da dantzarako musika, baina kantatzen dana, hain zuzen ere Jose Zapirain izeneko bersolari baten bersuak. Ez da bat ere ez dantzatzekoa eta ez postekoa da, drama bat. Eta drama asko izan zienez, aukeratu behar bat, eta nik aukeratu ditut gizon honen, bersolari honen hitzak ze gertatu zitzaion, eta esaten du, esate baterako, atentzioa izan zazutenik izandako hitzakin, nire bihotzak ez du
ez da postutzen dirua eta gauzakin, ez dakigu noiz jarriko garen konsuelo eta pozakin, bi seme hilak, beste bi preso, beste bi nundan ez jakin. Eta berriro dio, adirazi behar dizute, esango dizute zinez, tristura ontatik inola ere apartatu alba ginez, atentzioa izan biagu errezo asko eginez. Bi seme hilak, beste bi preso, beste bi non dien jakin ez. Bueno, hau da, esate baterako, Zapiraindarren etxean gertatu zen drama. Ez da txikila da ez. Zekero askotan, torratik esaten dut teorian, danak nolabait berdindu bezala egiten dira, eta badirudi gerra pasazuna ezera hundirik gertatu gabe honekin, gertaroiekin parekatu behar dela. Pensatzazue, bi seme hil, eta gainera behar dio bezala ez egin gabekuak, baserrian lasai zeudenak, beste bi preso hartu eta San Kristobalera eraman, da ondarretara, eta beste bi bauskalo nun dauden ez jakin. Bueno, bakarrikan, esan nahi dut, hau da aitortza bat, eta da xehetzen bat, eta adierazten du momentu hartako sufrimentu bat, bai? Hori da aurrena zehaztu nahiko nukela. Gero etorri zan ondorena. Ikusiko duzuek nola lotuko dudan hau gertatu dana, azken aldiotan gertatu denak. Gero etorri zan ondorena, da ondoren horretan ere denok dakigu eta denok esaten dugu, gerra ondorena eta oso gogorra izan zen, ez zeon askatasunik eta baina hor beti persona batek galdetu behar dio bere buruari eta baita ere galdetu behar dio jendeari, baina benetan ze gertatu zen. Gogorra izan zen, baina nola izan zen gogorra, ez? Beti da, arazo nagusia da nola izan dien gauza, nola gertatu diran, ez ze gertatu den. Eta orduan hortarako, nik neuk, suerte handi batez, eta behira ze suertia dan, eroski batean, han zaborretan bezala zeuden liburu artean, ni gaztetan irakurritako liburu bat ikusi nuen, aspaldi eneukana, eta zan Jose de Artetzeren Diario de un Vasco de la posguerra. Hau. Eta harritu egin nintzen, ze nire oroimenean idazle honek idatzitakoa oso mingarria egin zitzaidan eren erabetzan, izugarri hainbesteaino nun liburu hau ez zitzaidan galdu, baizik eta etxe ondoko errekara bota nuen. Orduan, berriro ikustean, esan seinale bat bezala, jaso behar dut eta ikusi behar dut zergatik halako mingarria. Liburu hau irakurri egin behar duzu, Zai berriro ere hemen ikusten da, xehetasunak ez nolabait esan betiko norabidean ikusita, normalean gurekin bat egiten duten, esan nahi dut, oso erresa zaigun ikuste denoi, Zapirainen bersoekin bat egitea, baina batean daukagu Jose de Artetxe, ez dakit ezagutzen duzuen, oaztuta daukazuen, Jose de Artetxe izan zen, gerra hurren, izan zen alderdi jeltzaleko buruzagi bat. Baina oso kristaua zen, izugarri kristaua. Eta gerra zita zeitun ikusizun, esate baterako, anarkistak eta elizak edo komentuak erretze zituztela. Eta hori ezin izan zuen jasan. Eta ezin izan zuen jasan, eta orduan soldadu arrunt bezala sartu zen beste aldekoekin, nazionalekin. Ze gertatu zitzaion nazionalekin? Soldadu arrunt bezala zijoala, han ikusten zitunak, ezin zituen jasan. Eta gelditu zen, ez aurrera eta ez atzera. Gelditu zen, tartean alako utxune batian, ez batzukin, ez bestiekin, eta horrorea hemen da, horrorea han. Beraz gero, hau, Oteizaren, alaun ondia zen, egunkariak egite zitun, eta novela bat egin zuen egunkari moduan. El abrazo de los muertos, hola egualdi honakin, da nahi bezu irakurri oso novela tristia da. Eta baita ere,
Un basko en la posguerra, horko kunkariak ere, nolabait oso dira irakurtzeko mingarriak. Baina, batez ere, bakizulako beak egila esaten dula, ezin da izan erretorika, ze azken batean ari da bere aldekoekin, ez? Ez dakit hau ikusten da. Ez da, ez gure etxaiak hau esaten du, gure etxaiak betik ezurra egiten du, ez, hau da, ne lagunak hau esaten dute. Adibidez, ez da hemen irakurriko, aipatzen du Iribarren, Nafarroako eruditoa, Mola generalaren idazkaria izan zana. Eta idazkari horrek esaten dio Artetxeri molak obsesio bat bakarri zeukan buruan, jendea akatu. Eta hori esaten du, beak ez du esaten kontra zegoen edo salaktu nahi du batek, ez, beak pensatzen du kristau bezala, beak pensatzen du nola liteke kristautasunaren izenean eri den norbaitek, Mola kasu honetan, olako jarrera asesinoa izatea. Bueno, baina nik ez dut horri buruz oain hitzein behar, ze jo pinturara eta artera etorri bardet, eta bakarrikan irakurriko dizkitzuet ikusteko ze izan zan ondorena, xehetasunen bidez, ez teoria eta ez metafora. Eta xehetasunen bidez, hemen izan beharko nituzke, hasi naiz nire. Eta nun daude besteak. Ez dakit, nun daude besteak. Hemen egongo dira, hemen daude. Zata izuetu dara niretzako lanik zailena. Halako batean esaten dut, da, 1900 eta, bueno, 52 urtea dira, ez? Baina esaten du, me comunican, 14 de junio, me comunican la resolución definitiva de la censura con respecto a mi artículo Poetas Vascos de la Eucaristía, que escribí para los días del Congreso Eucarístico de Barcelona, denegatoria. No se autoriza el artículo por los 2 versitos en vascuence, con su correspondiente traducción, con que ilustraba mi artículo. He aquí por donde el vascuence, en dosis mínima, media docena de estrofas, convirtió en subversivo un artículo eucarístico. Xehetasuna, jainkoa xehetasunetan dago. Xehetasun honek gauza asko adierazten ditu. Baina, hau da, 1952koa. Bueno, ikustezagun askoz ez geroagokoa. Hain zuzen, ja Arantzazu bidian abian jarri den garaikoa, 1969koa. Eta esaten du. 2 de septiembre, un amigo que asistió el domingo a la consagración de la nueva basílica de Aránzazu me hace observar las variantes de la carta apostólica de Pablo VI al pueblo guipuzcoano, leída durante la solemnidad y reproducida en la prensa. El concepto las generaciones de la región vasca, escuchado por mi amigo en Aránzazu, aparece así en los periódicos, las generaciones de la región cantábrica. Bueno, uste dut, egila bada xehetasunak flash batzue bezala, argitu egiten dutela egoera bat, 11 teoria baino gehiago, nik uste dut hemen azaltzen dana, zintzoki azaltzen duna, hau eskandalizatu egiten da, neanaia, Iñaki Irazu da, neanaia esaten du, hain zuzen ere, Artetxe eta olako jendeari buruz, dakizkigu hainbat eta hainbat gauza bestela jakingo ez genituzkenak. Esate baterako, Artetxe beak liburu honetan bertan, Nafarroan 50ean, 1950ean, gertatutako akelarre baten berri ematen du, benetako akelarre baten berri. Eta esaten du nanaiak, gotzaiak ere jakingo zuen, baina gotzaiak isildu egiten du, hau ez daterako, baina Artetxe, nola hindan katoliko, nola inbeste sufritzen du, nola inbeste larritzen den, ezin du isildu, eta orduan atera egiten du liburu honetan. Eta liburu horri esker dakigu hori ere gertatu zala, eta ez dut uste inongo teoriatan azaldu danik. Bai, bueno, orduan segi dezagun, orduan ze egoeratan, alegia pixkanaka argituko da, ni Arantzazu arte, Oteiza arte, gaur, eta pintor eta eskultor eta artista talde horiek nola iritsi zian
ordu arte ze gertatze zan adierazten nahi nizueke. Ordu noain hemen, eakutsi nahi dizuet, hau. Hau, gertatu zen bezala esan da, aspaldi, BBK areto bat zegoen institutuaren onduan, no? Erakusketa bat eta sartu nintzen eta hau ikusi no. Eta zeote da, eta hurbildu nintzen, eta irakurri nun hau. Hoi da, hor dagoena, eta irakurri nun. Deituko naite, bueno, ikusten da fusilamentu bat edo, ez? Eta irakurri nun hor dagoen poema, deituko naite, guztiok deituko gaitiate, i eta ni eta bilo kristalezko dornuian txandaka joango gaitu geriotzera. Eta arriskatuko haute, guztiok arriskatuko gaitu, bala batek zaz apurtuak izatera. Ongi dakizue, alde batea segitu identifikatu nun poema, ez? Gainera, Paco Ibáñezek kantatzezun nun nahi, ez? Me llamarán, nos llamarán a todos, Blas de Oteroren poema, baina aldi berian, eta poeta gazte garai hartan izatearen abantailak, segituan antzemanuen zeinen itzulpena zan, hain zuzen ere Gabriel Arestirena. Inork ezintzun itzuli, beak bezala, testu hau. Eta orduan, osatu zitzaian marrazkia, alegia, zensurarena eta beldurrarena, ze Dionisio Blanco, garetan komunista zan. Egiten dut, aida egiten kuadroak nola edo ala fusilamentuei buruz eta modu estilizatuan eta horrela. Eta orduan, pentsatzen du, nolabait nabarmenago azaldu behar dula fusilamentuen kontu egiten. Esateko, Blasek idazizun poema bat, me llamarán, horri buruz, hain zuzen ere ez, baina orduan erdaraz gaztelaniaz jarri ezkeo kuadroan, euskalo, pasako zan agian salatari bat, eta esango zuen zer egiten du poema honek jendearen aurrian eta bar, eta orduan pentsatu zuen euskara batzutan oso ondo tortzen da. Eta orduan pentsatu zuen, salatariek ez dakite euskaraz, orduan itzul dezatela euskarara, eta orduan itzuli, Arestik, Otero, idenak lagun arte bat zian, eta orduan Arestik itzulizun, eta gero Dionisiok hor pintatu zuen. Eta eskursus bat egin behar dut, eta hementxe bertan. Halako batean eskatu zidaten, hau da beste kontu bat, eskatu zidaten hor dago monumentu bat, gerran eta gerra ondorenean errepresioa sofritutakoei eskenitakoa, eta poema bat eskatu zidaten, da nolaztan nien izan bizi izan gerra garatian, esan nererik ez, baina hor dago hain zuzen Dionisio Blancoren kuadroan dagoena Otero, Aresti ezkontzen dituna, eta hori dago, hor jarri eta dago, eta sekula 20 urte izango dira, 15 urte, eta sekula inork ez dit aipatu poema hori hor dagoenik, nundikan, erabakitzen duan, jendea eskulturen aurretik monumentuaren korrika pasatzen dela, eta ez duela irakurtzen zer dagoenan idatzita, baina poema hortxe dago hemendikan 100 metrora. Jarrita, oroigarri bezala. Baina, hori ere ez da gaia baizik eta gaia da, ze gertatu. Orduan, atzetik hori daukate, hemengo artista, eskultoreta, pintoreta, atzetik hau daukate, realitate hau. Atzetik eta inguruan, ze hau handikan gaude, 1975, inguru hortan gaude, hain zuzen, hain naiz pentsat, alde batea, Oteiza, Txillida, Ruiz Balerdi, Zumeta Gaztea, Amable Arias, Bastarritxea, Txillida esan detez. Orduan, hoiek, hain zuzen ere, dira gaur taldea. Eta artistoi guztioik haidia egoera hori jasaten eta daude egoera horrek lotzen ditu korapilo batian. Eta ez daukate, orduan biltzen dira, oso normala da olako egoera diktatorialetan artistak eta talde egitea. Eta orduan talde egiten dute eta
abiatzen dira bere obraren orpotik, bere obraren atzetik. Uste dut, oain klikatuko dut eta uste dut gaur taldea azalduko zaidala. Oan diganez, hau ez da gaur taldea, hau espiritua da. Hau da. Bueno, hemen ikusten duzu hau da gaur taldearen kartela. Hau izan zen, uste, apuntatu daukat, 1976. Eta hemen, altzaingo naiz da, hemen, Beiza dago, eta txikida, hau xizkiaga da, amable, zengo dago, zuzuriak hau amable da, hau da, Nuz Balerdi, eta Gazia, txea, eta nindu, azkin zenturen gazia. Horiek osatzen dute, gaur batean Gipuzkoan, horrek ere, alegia, Gipuzkoan osatzeak edo Euskal Herrian, horiek da, garaia, horiek da, patria, ez da bakarrik direkto, ezik eta da, garai horretan ezin izango zen egin. Region Baska ezin zen esan, Region Cantabria, ordu, claro, egiten dute, eta gero egiten dute, Bizkaian, egiten dute, hemen, San Esteret, beste taldian, eta hori egiten dute Bizkaian, egiten dute Araban orain, eta gero Nafarroan egiten dute, Nafarroan egiten Asibai, gero Asara, ordu, esan egin, jende hau, etorri da, aipatutako egoera horretatik, austurare, sortutako egoera gizarte giro, izugarri estu hartatik, eta osatu dute taldea. Bueno, guain, pixka luzatik barret, ez errez, guain luzatuko dut, teoria pare bat, baina agian ez ditut irakurriko testuak zehordun asko luzatuko naiz. Aiziaz, ez? Talde honen inguruan, aurrena ulertzeko zer egin zuten, bi hitzaurre moduko egin nahi nituzke. Hitzaldi orokorrak. Eta, bai, aurreneko hitzaldi orokorra. Atari edo zesan dut, hitzaurre orokorra, gaur taldeari buruz hitz egiten zehazki hasi baino lehen, da ulertzeko. Beira, guk azkar esan da, ni bazin ondo dakizue, garai bateko, antzinate klasikoko nahi bat duzue, Grezia eta batez ere Roma eta erdiaroa eta kristauaroa eta guk arte hori ikusten baldin badugu. Konturatzea sekulako batasuna daukala, sekulako batasuna, eta batasuna da, eta homogeneitatea da, ez bakarrikan pintura eta eskultura eta urbanizazio eta arkitektura, baita literaturan ere. Dao, halako, batasun bat, alegia. Napoliko museo arkeologikora joaten mazete ikusi nolako zan Pompeia, zuek antzer ikusten dituzue betiko, Minotauroa, eta Teseo, eta Diana, eta alegia Ikaro, alegia, eta horiek errepikatzen dira nun nahi, halako trinkotasun bat dago, emateu ez dagoela eta ez dago. Zego asko, ez dago individualtasunik, baizik eta artistak segitzeue aurretikan idatzitako, ezarritako kanonak. Bada autore bat, inork aintzat hartzen ez duna, eta nik alabear batez ezagutu nuna, oso berezia da, Paraguaien hiltzan eta horretikan igual ez du inork jakin nahi ezerarekin, Paraguaien hiltzan ez geho, hor konpon. Rafael Barret izena du, ezakit aditzera bat zuen. Hemen guazen, harrigarria da, Torrera Bagakoa zen, Rafael Barret. Da, intelektual miresgarri bada, hiltzan oso gazte, tuberkulosiakin, eta bar. Da, intelektual miresgarri bat, alde askotatik, eta, bueno, zategako matematikaria zen, eta poinkarekin,
diskusioak izaten ziren matematikari buruz, eta horrela. Eta horrek baita ere, nolabait, hitz egiteu honi buruz, hori da, ze gai, ze motibo, ze leitmotiv daude garai bateko arte eta literatura eta bar. Eta oso ondo dago, behak esateu, naturalezaren deskribapenak, edo atmosferak, eta personaiak eta denak batera hartuta, diala 111. Ez egitula, matematikaria dan, pensatzen dut, ondo kontatuko zitula, eta hori esateu, ze aspergarria dan naturalezari buruz, klasikoak irakurtzea jauna, beti gauza, berak, guztira 111, ez? Harritu egin nindu, da pensatzen dut, eskerrak, matematikaria da, orduan zeko esko arrazia duka, ez? Orduan, honekin segitzeko, gu denok dakigu, hasiga, zen da, nire irakasleak esate zidan, hasi zala, Brunelleschirekin, artistaren figura gailen zen bakar bezala, persona bakar bezala, persona giza banako bezala, azten da Brunelleschirekin, Brunelleschi dobronekoa esateuna, ni artista bana ez, nire kupula nik bakarrik egin dezaket, etc. Eta hortikan aurrera, denok ezagutzen dugu histori hori, 19. mendean, genioaren ideakin. Orduan esango nuke artistak irabazten du alde batea, askatasun handi bat, ez du zertan lehengo iraganekoak, latinoak, eta bezala patroi batzuk, eta gai batzuk haiek hartu beharra intzat, behak hartu dezakete nahi bezala, zabaldu egiten da. Hori, filosofian deitu izan zitzaion jasotako konglomeratuaren desegitea. Desegin egiten da konglomeratua eta jainkoak eta denak desegiten dira, eta bar. Orduan, nire orokor, ideia orokorra pixkat izteko eta pixkat eskematikoa da, baina uste eskema, ez da hain gezurti, orduan ze gertatzen, alde batea, 19. mendean gaina, artista, genioa, eta ematen du, dala, askatasunaren epitomea, askatasunaren ezur eta aragi egiten da askatasuna hori da artista, baina gu badakigu, pasada denbora, eta alakorik ere ez da, esate baterako, nire ustez, eta horretik laizter pixkat urbilduko nahi zuen gaurrera, nire ustez, arteak beha bakarrik, inolako munduarekin loture gabe, hori azkenian dekorazio bihurtzen da, ez da zer. Ne ustez, hau hipotesi personala da. Ez badu harreman sendo bat munduarekin, gizartearekin, nola nahikoa dela, arte hori hilda dago. Eta benetan, beti artistak aurkitu nahi dute lotura hori. Gaur taldeari begiratzen baldien dugu, bistakoa da, aurrena errexena esateko, bistakoa da erlijioa, jainkoa. Jainkoak ematen dio zentzuba Arantzazuri, ez? Jainkoak ematen dio zentzuba aginari, eta aginako kaperari, jainkoak edo divinitateak, ez dakit, ez? Txilidarekin inork hitz egin dunak, badaki txilidarentzako, taoismoa, eta Lao Tse, eta San Juan de la Cruz, eta mistika, nik enai sartzen be baitan, ze pensatzen duen bere gelan, nik esaten dut publikoki, behakin hitz egiten zenuenean nola, batzezun, Lao Tse, eta ni behakin eukinu, oso elkarrizketa luze bat, oso egun hartan, esan diot Guillermori, egun hartan oso goibel triste zegoen, eta hitzeiteko guakinan bere oantxilida leku dan toki hortan, eta orduan gauza asko esan zizkia pixkanezako harrigarriak eta tartean jainkoarekin zeharreman zuen, eta hola. Horren esan izet, eta musikan, gaur egun, musika berrienak, abo parte, ikusten baden badezu, denak daukate lotura bat, jainkoa deituko diogun horrekin, ente horrekin, eta uste dut hori bistakoa da hemen gaur talde horretan. Ruiz Balerdik ere badakizu, eukizun, ez? Maixu hinduekin eta eukizun, behalditako harremana, eta egon zan Indian, eta naiz goazen Aurobindo zan, uste dut Aurobindo zala, bere maixua, eta orduan esan nahi dut, hori
lotura hori talde honek eukizun, eta izan zen behintzako ez bakarrik euskarri ideologikoa, baita euskarri materiala ere, horregatikan egin ahal izan zuen Oteizak eta danak arantzazu, bestela ezin izango zuen, naiz eta etzan izan dakizuen bezala oso obra erraza. Oso gai asko interesatzen zaite gai hau. Batez ere bestengan ikusten duelako hori ez negan. Eta hemen esate baterako nik esango nuke oso garbi, ezagutu ditudaren artean, Zumeta bakarrik izan zen, nik ez dakit Zumetak ze pensatzen jainkoari buruz, erlijioari buruz, behin etzian aipatuta, behakin 100 aldiz baino gehiago hitz egin nuen. Orduan, esan nahi dut, emateu beha baizala arrotza mundu horrekiko, baino Basterretxeak, Balerdik, Mendiburuk, horiek denak zuten lotura bat, erlijien. Amablearezekin behin bakarrik hori nintzen, sufritzailea zen, ez dakit esate baterako zeharreman zuen alde horretatik. Lotura hori bazuen, edo ez bere arteari zentzu emateko. Uste dut ez ez. Eta Sistiagak ez asko ez. Baina besteak, bai, eta batez ere, hor behian dauden bi, esango nuke, artista nagusiak, talde guztia, kutsatu zentzuik honenean, kutsatu zutenak. Esan nahi dut, Oteizak Mendiburu, Oteizak Basterretxea, Txilidak Ruiz Balerdi, esan izuge, horiek maisu bezala, ez bakarrik talde berekoak, izatia baita maisu ere baziran. Eta aitortua ez da nik esaten duela, hor ere pixka bat lekukotza da, Balerdi beak esaten du, zergatikan ezagutu zunean Txilida, nola aldatu zen bere konzepzioa, eta Mendiburun geho ikusiko dugu, bistakoa da, naiz eta Mendiburun kasuan pixka bat eskutatu egindan harreman hori, baina bistakoa da. Eta orduan, alde bade, orduan esan nahi dut, nire sarrera hontan, esan nahi nuen talde honen aurretik, egontzanak behartu zitu nire ustez erlijiora jotzea. Askotan, ze irteera zegoen egoera hartan, zer nahirako kulturan da, areago euskal kulturan. Hemen goldizkariak ere zeruko argia zidan, edo anaitasuna, eta zian frailienak, eta esan izuke, erlijioak ez bakarrikan, erlijio kasuntan, erlijio nazional katolikoak, frankismoak, ez bakarrikan gaia jartzezun kalian danak. Guk ezagutu genituen guztiak, dana katolikoa zian. Ez dakit benetan bazian, baina publikoki katolikoak zian, dara joate zian bezetara. Eta ez bakarrik hori, baizik eta geho, lan egiteko, ez dakit, unean ero, baita ere Elizara jo behar zuten, eta orduan Elizak beteta daude euskal artisten, Txilidak dauka, Donostiko Santa Maria Elizan dauka oso gurutze polita, alabastrozkoa, eta hori da, eta Ramos Urangak dauka Urkiolako kupula, eta bar, esan nahi dut, baita ere alde batea, beste aukerarik ez zegoela, eta erlijioa zala, ez bakarri zentzu emaile, baizik eta baita ere, lan emaile. Beste hitzaurre bat, pixka laburragoa agian, eta bar. Eta uste dut, hau, onartuko diazuela. Pentsatzen zu, eta lotura politikoa? Lotura politikoa ikusi degunan lehen, alegila, Dioniso Blanco, Aresti, Otero, alde batea, bistakoa da, komunista. Baina, Oteizaren kasuan eta ingurukoen kasuan zeintzan lotura politiko hori, hortarako barkatu bi hitz esan barri dut romantizismoaz. Nik ala interpretatzen dut. Oteiza, niretzako, ez bakarrik hortik, badakik gero konstruktibismoa eta eukizituela buruan, baina funtsean bilotzian o buruan eta oinarrian erromantikoa zen. Zergatik handio da hau? Era askotara zen erromantiko. Zue badakizue, Schillerrek esaten zuen, Isaia Berlinek idatzi du, erromantizismoaren sorrera eta funtsa izan zen
esango nuke, behartutako adarrak bezala jokatzia, hori da. Behartuta, esan nahi dut, ez tolestuta, baina, aspiratuta egondan, edo zapalduta egondan, arramak, alako batean, galtzen baldin badu, beste aldea jotzen du, da erreakzio bat. Hola esplikatzen du beak, Alemanian sortu zen erromantizismoa, esaten du, zeuden beburuakin oso, nola esan, bat ere pozik ez. Ikuste zuten, Alemania aldameneko Frantziarekin konparatuta, Voltaire, Rousseau, etc., D'Alembert, enziklopedistak, eta konparatuta Italiako Florentzia, eta Italiako Roma, eta Alemaniak ematezun benetan leku basati bat, ez zegoen ila zer, ez zuten uste zer, eta orduan, pentsatu zuten, deno bezala, da, azken batean erromantizismoa izan zen, nork beburuari balioa emateko mugimendu bat. Eta orduan, hasi ziren esate baterako, romantikoak, Herder dauden ezagutzen duzu, Humboldt, etoenak hasi ziren esaten, Euskaldunak ere jaso genuelako hori, hasi ziren esaten, ze ederra zan eta zenbat baliozun herri tradizioak. Eta bakizu Grimmaiak jaso zituzten ipuiak eta eta kantak eta orduan hor daude romantikoen aipamen nahi guztik daude zenbat balio dun herri tradizioak, herri ipuiak, herri tradizioak. Baina horrek balio emateko beti nine honek ere, beti kontatu izan dugu lotura hemen gure aurrean dago Xabier Kaltzakorta da herri tradizioan gehiena dakina meridiano honetan, eta orduan beha gau oso ondo ezagutzen du, oso ondo daki. Baina gu beti aipatu dugu hori, baloratzen zuten herri ipuiak eta baina ni pentsat alabehar batez jakin nun, baina ez hori bakarrik. Esate baterako Dinamarkan, eta museo batean ikusi nun, Dinamarkan o Danimarkan, haiek ere ez zaukaten ezer, konparatuta Italiakin, Frantziakin, eta orduan hasi zidan esaten, ez dugu ezer izan aro modernoan, baina aurre historian, eta Danimarka da aurre historia kontzeptua sortzen duena. Hain zuzen ere, esan ez, hemen dauzkagu runak, hemen dauzkagu ez dakizer eta badakize aurre historiakoak, eta orduan horrek ematen digu Danimarka balio handi bat. Areago joango naiz, hori berriz jakin izan du, gaur uste nuen etorriko dara, pixka bat lagun bezala tradizioak dit. Kepa Altonadak, pasazien artikulu bat, nun azaltzen zen, Estatu Batuetan, arrazoi eta premia berari erantzunez, sortu zuten parke izugarri handi hoien mitoa, esan zuten iz gutxitan, eta geonik, Estatu Batuetan kuadroak ikusi ditut, Gran Canyon eta gozea guztiak zian benetako katedralak, eta orduan kontua zen, esatia, eta erakusketa bat ikusi nuen, hori buruz, eta hain zuzen ere Gran Canyon azaltzen zen kuadroa, azpian, izenazun, de cathedral, katedrala. Eta orduan esatia da, Italian daukate, Florentziako katedrala, eta Milangoa, eta Parisen Notre-Dame, baina hori dia azken batean gizonak egin dituen katedralak. Eta gu daukagu jainkoak egindako katedral hau, izugarri hau, Gran Canyon eta beste kanion guztiak, eta benetan izugarriak dira, baina hartze zuten zentzu horretan eta baitare balioa emateko. Oteiza, ez? Ez naiz Oteiza zari azpitik. Oteizak Cromlech esaten du. Cromlech eta aurre historia eta euskaldunak duten balioa, gure harima, euskaldunaren harima egina dago neolitikoan ja bukatu du bere prozesua eta orduan azken batean Oteizak egiten duena, teorikoki Danimarkakoak egin zutenaren oso parekoa da. Eta aldi berian, inork ez dezala pentsa dau
modu zensura batian edo ari naizen izatik, gero da zer egiten dezuzuk, materiale horrekin, ze obra egiten dezun, hori da kontua. Baina beste aldetikan, bistakoa da, Alemaniako romantikoak bezala, kasu honetan, Oteizak, batez ere, herri tradizioa, Euskal Herriko herri tradizioa hartzen du aintzat, ematen dio balioa, eta bersolariei ematen dio balioa, eta dena hartzen du, esango nuke, herri tradiziotikan. Goi akutsiko detuan, suerte pixkatekin, hainbat irudi, eta ikusiko ez esate baterako, Arantzazubea egina dago aurrez aurre frontoi bat baliz bezala. Eta gero, Matxadori buruz omenaldi egiten duenean, baita ere Oteizak frontoi bat egiten du, eskultura da frontoi bat. Eta gero 14 apostulu egiten ditu, traineruan 14 arraunlari joaten direlako. Eta dana horrela, ez dakit, 1000 tokitan dago Oteiza eta beti dago herri tradizioaren goresmena. Eta herri tradizio horren nola egiten duen Oteizak, hau da, magia, benetan, egin zuen, magia bat egin zuen, eta ikusten da oso garbi txalapartarekin. Txalapartarena niretzako da jarri beharko balitz, alakoen siemplo bat, esan, nola jokatu zuen, nola egin zuen Oteizak operazio sekulako eragina izan duena. Sekulakoa eta bistakoa da, ikusiko dezue, egin du ideologia hortatikan, eta bere norka, bere artista sena ikaragarriarekin. Ordu noain, parteri zailera egingo dut, eta emango diot honi klik, abertzea azaltzen dan, txen pixka bat, eta gero segituko dut, gai honekin berarekin. Esate baterako zuek, pentsazazue, ezagit ikuste zuen, ez alda bitxilla, eskulturan, utza, ez dakiz erdari da bienaletan, eta orduan bere liburuaren aurkezperian portadan azaltzen da Salvadorrekin, hori da, personari batekin. Hor dago, baieztapen ideologiko oso garbia, ideologiko eta estetiko, nik badakit, Oteizari berari, izugarri maitezun, herri jendea, herri bat ere nekazariak, eta txinidak bai. Orduan esan dut, hoi da, esatia, ze gauza berezia, ez zu imaginatzen Polok, zea batekin, ez dakit nola esan, Harlengo kontalari batekin, ez zu imaginatzen. Hemen dago, aipatu dudan, azpi ideologiko hori, erromantizismoa eta abar, bai? Aber zeateatzen da noain, hau oso interesantia da, ikustea zeateatzen da. Hemen, hau da, gauza hauek badakizue, ezarrez hau badakizue, ez zuen oita horren bestez lortu bere, esate baterako 14 apostoluak, eta hartu zian eskandalutzat, eta ez bakarrik elizak bai, baina egunkarik eta denak eskandalutzat. Ez dakit ezagutzen duzuen, hau harintzeko esaten dut, pasadizoa ezagutzen duzuen zeana, harri hoiena eta ez dakit ezagutzen duzuen. Esaten ziotela, esan ziola, baserritar batek, esan ziola, ez. Kazetari batek esan omen zion, Oteizari, Oteiza, lenguan hemen izan zen baserritar bat eta zea esan zuen. Arantzazuko apostoluak nire baserriko arkaitzak bezalakoak dira. Oteiza asko zan, etzan errenditzen oitor, eta Oteizak esan zion, egia da, segur, baina baserria joaten danean esango du, ne arkaitzak Arantzazuko apostolua bezalakoa dira. Orduan, baina hau izan zen 16 urtez edo, gehiago, ez dakit, 16 urtez edo, egon zen, horrela egon zian, bide bazterrian, eskulturak, etzalako baimenik ematen, hain zuzen ere, artetxek aipatzen duen momentu hori arte, ez dakizu, Pio 6-garrenak, bialduzunean zea, eta irikizanean ofizialki Arantzazu, baina 16 urte edo pasazean, hoi gertatu arte. Esan nahi dut, benetako
lehen aipatu dut pitzadura, bat zan benetako pitzadura, ez zan hutsaren urrengo kontu bat. Bueno, haber zeateatzen da noa hemen. Bueno, ez lehen aipatu dudana da, hau ez dut nik jakin, Sebas García Trujilloren artikulua irakurri arte, Erlean, barkatu. Hemen ateazun artikulua, Erleu da Euskaltzenekin atera genuen aldizkaria, eta hemen Gandiaga poetarekin hitz egiten du, eta aipatzen du nola Gandiagak eta Oteizak erabaki zuten edo egitia frontiz, eskailarak beherantza dijoaz, ez dira ikusten, han zaudenean, da orduan benetan, ematen du frontoi baten frontiza, ez? Eta orduan, la pieta izango hori izateke, esaten du hori artikulu hortan, da Gandiagak, frontoian bezala pelotak gelditzen danean itxasita paretian, ez? Pelota bat du norbaitek, eta itxasita gelditu da, eta Amaber Generala esekretu. Hor, histori gehiago daude atzetik, Etxebarrietaren historia, eta baina, horrez gira sartuko. Bakarrik hemen ere esatet hartu du, herri kultura hartzen du frontoia, ez du hartzen, eta, abezatea hemen, Gabriel Aresti. Berriro. Oain arte joan naiz adar batetik, eta hitz egin dut gaur taldeari buruz, eta hasieran ikusi dezue, aipatu dut Gabriel, Dionisio Blancorekin, eta Baina, hola azkar esan behar baldin badut, hemen, une hontan, pitzadura hontan, baita ere egon zan, txardango bat zango nuke, bifurkazio bat egon zan. Eta alde batea, izan zian artista plastikoak, eta izan zian hemen aipatzen gaur taldekoak, edo orain taldekoak, edo Carmelo, Ortidelgea, eta hoienak alde batetik, baina bestetik, eta batez ere Bilborekin lotuta, zeuen nik deitzaiot Arestiren bidia. Eta Arestiren bidia, Arestiren pitzadura hortan, Arestik aportatutakoa oso desberdina izan zen. Eta, jala ester bukatuko, hola ze. Eta, nire ustez, Arestik idatzizun, teoriak bezala, pedagogiak eta denak, dena iken du, da gainetik salsa botatzea bezala. Eta dena izkutatu egiten du, izkutatu egin du esate baterako, edo jendea badaki poema bat oso, baina, beak idatzizun poema, oain pixka zati batzuk irakurriko ditut, poema, poema, profeta bati, Gabriel Arestik Jurgi Oteizari, beak ala esaten du, nire ustez poema hori da, tontakaria da, telebista bezala izateke poema honena, baina hau da, poema bat, euskaraz eta zeinai hizkuntzatan idatzidan poemarik esanguratsuenetakoa eta derrenetakoa, nire ustez. Ez da, orduan dana ezin da irakurri, oso luzea da, baina irakurriko dizkitzuet beak Oteizari nola botatzizkio, nola zuzentzen zaion Oteizari, zuzentzen zaio maitasunez, baina, halako tarte bat jarriz, bai? Eta, hemen, azaltzen da. Txebizka bat, azalduko da, bai. Zenbat demora da makit, ez dakit? Azkarrago. Baina poema da, Aresti dago harri eta herri ere argitaratu zen hortxe nun, bai, 1976, zazpi, hortxe nun, bai, da, garai bera da. Eta idatzen dio, poema, profeta bati Jurgi Oteizari azaldu nahirik. Eta, luzea da, eta pasarteak, eta esaten dualako batian. Nik ez dut, Jurgi Oteiza eskultorea ezagutzen, baina hainbeste bider ikusi ditut haren harriak, haren apostoluak bularretik eginikako baten txua
txistua ez, edo gurdi batek zapaldutako arratoiaren hilotza balira bezala, kamino gaitz horretako bazterretan eroririk ezen oraindik enaizen fariseoekin akort gehatzen. Harri hoek beren lekuan ikusi ditzadan arte, ez dut errotarriekin komekatuko. Horrela hasten da. Eta dio, nik ez dakit, Jurgi Oteiza defenditu behar dudan, edo Jurgi Oteizak ni defenditu behar nauen, ez baitidate esan norden bietatik emazurtzago. Egila da, Oteizaren eskultura ez dudala nik konprenitzen, baina ni eskolari gabeko, ni eskolari gabeko gizon bat naiz, eta hori ez da harritzekoa. Baina Jurgi Oteizak nire poesia konprenituko du dudari gabe, gauza erreza horik ezpaita inoiz gizonaren eskutikan atera. Jurgi Oteizaren eskultura konprenitzeko, bista luzearen behar da. Baina nire poesia konprenitzeko ez da behar belarri zorrotzen. Agian, arek listoentzat eskulpitzen duelako eta nik tontoentzat eskribitzen dudalako. Nire poesia oso merkea da. Herriaren ahotik hartu nuen debalde eta debalde ematen diot herriaren belarriari. Orain, Jurgi Oteiza ez dakit nun egongo dan. Ni hemen nago basurtun, gaur kontuak atera ditut, eta etxera bihurturik ikusten dut oraindik telebista eosteko ez dudala aski irabazten. Beste sensibilitate bada. Alde batera, eta hori izan, ustez, Gabriel Arestiren handitasuna, nor ikuste zuen sufritzen o gaizki arekin zeon, bazun hori, beak, maitasun mota hori, baina beste alde, beste mundu bazan, basurto, diru eskasa, proletargoa, eta beste mundu bat. Eta hori ere, honek bidia egin duen bezala, horrek ere, gureak ere, egin du bere bidea. Bueno, orduan, txalapartara joa behar dut, ja bukatzen hasteko. Eta esplikatu behar dut, ze gertatu zen txalapartarekin, agindu duan bezala. Ez dakit hemen azaldu zaidan txalapartara. Ez? Ez dago txalapartari? Bueno, ez dago igual txalapartari, baina denok ezagutzen duzu txalaparta, ez? Bueno, hitz oso gutxitan, zeda oso garbia eta gainera ezagutzen duzu, historia. Antropologoen dokumentuak ikusten baldin badia, Beltran eta haien bideoak, hor ikusten dugu konturatzen gara zertzan, Zuaznabarra anaientzat, eta besteak ziren, Goikotxea anaientzat, zertzan txalaparta. Bazan, sagardotegian zeukaten tresna bat, sardua egite zutenean jotze zuten, aiazteko sagardua egina zeola, eta orduan, ez dakit Zuaznabarrek edo Goikotxeak esaten duen, bai, eta etortze zian honea Donostitik, Altzuetatik, ez dakit nundik, etortze ziren, dena moskortze zian, eta denak ibiltze ziren txalapartaren azpitik pasatzen, eta bar. Bueno, ordi ikusi, eta ikustezu dokumentu hortan, txalaparta zen, sagardoteiko, ez dakit nola ezan, jostailu bat, pixka bat gizon ganberroentzat. Hala da? Orduan, halako batian, badator gure Oteiza, bere teoriarekin. Eta orduan egiten du operazio bat, eta da, hartzen du, dagoen toki horretatik, gehienez antropologiarentzat balioa duen toki batetik, gehienez, hartzen du hortik eta esaten du, ez txalaparta, ez da tantan bat, inola ere, da txukun, ez dakize erritmo, ez dakize Stockhausen, orduan egiten du hartu zirkulu hortatik, beko zirkulutik, eta arte, abanguardiako artearen zirkulura ematen du.
Eta ematen du arrakasta handiz, ze segituan Mendiburu, Remigio Mendiburu, eskultura bat egiten du Txalaparta izenekoa. Handikan ez oso gutxira Luis de Pablok egiten du zurezko olerkia kolonian, Alemanian estrainatzen dana, Italian Txalapartaren hartzanaiak egiten dute, grabatzen dute disko bat, eta ateratzen da musika berriaren, abanguardeko musikaren kolekzio batean, eta gero hortekan aurrea, esango deu, inori ez esan pixka bat, Txalaparta bihurtzen da, izurrite bat, ze jartzen dute kolegiotako rekreotan, ikastolatako ez dakizero, toki guztietan dago Txalaparta, leku guztietan. Hori, eta horretik diot, hori da magia egin du, Oteizak eta hartu du hori, eta bihurtu du gaur egun guretzako, eta pentsakeo gainera, alde estetikotik ere, zen nolako ibilbidea egin duen, ez dakit, nola da, TX, hori da. Eta, eta The Crystal Fighters, eta, bapatian egin du alako garapen bat, tresna horrek, izugarria, eta sozialki bihurtu da oso garrantzizkoa. Horretikan, eta ja bukatzean nikoa benetan, horretikan, askotan, arteari buruz ari garela, ez da ingenieritzaz o soziologiaz bezala, eta askotan izan daiteke igual oinarri ja pixka bat, esango nuke metafizikoa da, pixka bat oinarria da, pixka txorua, ora nahi bat duzue, baina gero, oinarri horrekin obra egiten da, eta izugarri balio du. Eta ez bakarrik hemen, hori, esate baterako, irakurtzen baldin bada, Gizen poesia edo Pessoaren poesia, bistakoa da teosofiaren eragina dutela, eta teosofia, barkatu baina da, nuke da txorakari bat. Baina Pessoak eta Gitzek txorakeri horrekin behalditako poesia egin zuten. Odun, ez dago kalitate kontu bat, oinarria eta bai? Bueno, ja bukatuko dut. Hoi nola joan zan, eta gero gertatu zan hemen, ja kaiola puskatu zanean, diktadura ja ahuldu zanean, eta diktadorea hil zanean, eta ja hor zabaldu zan, lehen esan dut, latinoen eta grekoen gai hartan bezala zeonalako homogeneitate bat, orduan, konglomeratu esan dut, jasotako konglomeratua zegoen, hori askatasuna etorri zanean, lertu zanera bat, ze ehunka artista sortu ziren, eta bakoitzak bere artea egin nahi zuen, eta ez zuen inola, ez zuen zertan lehengo patroiai eusteko beharrik, bai? Orduan nik hor, deno dakizue, ezagutzen dituzue, eta, aipatu bat, Zumeta, egin esan Ruiz Balerdi aurkitu nahi nun, ze bide batez esan da, Zumetak oso iritzi hona zeukan Ruiz Balerdi buruz pintore bezala, baina nahi nun bilakatera, baina Ruiz Balerdi irudik ez dut aurkitu. Hau ikusten dezue, eta goatuko izu ez dokamairu, eta beraz, lehen aipatu dut Txalaparta, ez dakiz Oteizaren eragina, ez dut esan, ez dokamairun izan zuen eragin izugarria, eta hortxe behian daukazue kartela, ez dokamairuren kontzertu batean, eta ikonoa da Txalaparta bat. Orduan, esan nahi dut, noaino zabaldu zen, eta hau da, geho pintore guztik, Balerdi, eta Ramos Uranga, eta, orduan hor ja ezin da, hemen zerrenda elizateke buka ezina. Geho uste dut, etorri izan gure belaunaldia, barkatu, zeatik azaltze zaita, atzeak anikoa? Barkatua, barkatu. Geho orduan, hau badakizue, Juan Carlos Egillor, hau Vicente Amestoik egindako portada Euskadi Ziuserako Egillorrek ere egin zituen, hau gu kateatze gendun potx baita ere, potx tropikalean esate baterako, guk ere bagenuen
bueno, hau horribila da aldizkariak eizkiatea zitzaigun, baina hemen atera ziren baita ere aberorkizetan gauza bakarra aldizkari honena izan zan Juan Carlos Egilorrek bere eskuzabaltasunak doainik musu truke egin zizkigun ilustrazio horiek. Ez? Bueno, orduan hau ikusten da ja oso urruti dago jainkoa, erromantizismoa, hortikan oso urruti dago. Hau ja da, dispersio bat dago, eta dispersio horretan, nik esango nuke, 11 bidezidor daude, eta nork hartzen du, gustokoa, ez, hori da. Bueno, orduan, ekarri dut baita ere, ikusteko zein zan gure aldetik, zein zan gure espiritua, eta ze esan nahi zun apurtzea, eta enago, esan nahi dut, gazte gara jazean, eta nola esan, bueno, segur asko gehiagikeri batzuk egin genituen, baina azken batean askatasun hortan nork bere, eta orduan irakurri zuen esate baterako, hau da, oso gauza pobria zan, hau poch banda gero atera zan Etiopia, eta gero atera zan Ausian fora, eta hori dana, eta hau zan gure aurreneko portada, eta hemen esaten dut. Bi hitzetan adieraziko dizugu, hori da hipopotamoak, Bi hitzetan adieraziko dizugu zertan den gure editoriala bat egitereko eta jaio gara, eta panfluen bidez izango dezu gure berri, eta bueno, mekaben potx bukatze dugu. Bueno, orduan esan nahi dut, haure ganberrismotik oso hurbil dago, eta bakarrik azpimarratu nahi duena, ja bukatzeko da, azken puntua jartzeko, bada, hala eta guztiz ere, uste dut Euskal Herriaren abantailetako bat, dala bere tamaina, eta bere ze ondo lotua dagoen, eta noa elkar ezagutzen duguria danok, eta horrek baditu alde igual txarrak, baina artearako oso ona da. Harremanak asko errazten dira. Eta orduan ariak ez dira galtzen. Eta hor ikusten dezuena, hoi da potxen anagrama, eta gure editorialak izango zuen anagrama ez, logoa. Eta hori da logoa, eta nork egin zuen logo hori? Remigio Mendiburuk. Remigio Mendiburuk egin zigun logo hori. Esan nahi dut, haustura da, konglomeratua zartatu da, baina ariak, eta da, segura asko, Euskal Herriaren nortasunagatik eta izaera politikoagatik, segura asko. Eta ez dakit, aztuko zitzaizkia gauza, baina oaingoz nik ontan utziko nuke. Bai? Bueno. Eskarrik asko. Dauden edo, kalderak edo komentariorik bota nahi duen inor. Ez dakit. Igual azken aipatu den apuntia hurbiltasunarena, horrek, hori hurbiltasunak esan nahi dut ere izketa egiteko aukera, ez? Eta izketaldi horietan, zenbat gauza ikaste ziran eta jakitze ziran eta esan nahi dut, idatzita daukat, behin egon nintzen Remigio Mendigururekin, eta ni hon nintzen beste ozein egon ziteken bezala. Esan nahi dut, dana ate guztik zabali zeuden. Gertatzeana batzu nahiago zutela dantza itea, baina nik nola espainekin dantzan, baina nintzen juten dantzara eta joten nintzen Remigio Mendiburu bisitazea. Azaldu duzu nik uste dut oso ondo
bereizgarritasun badala herrialdearen tamaina, eskala hori. Baina aldi berean, eskala txiki horrek ere gorroto handiak eragiten ditu, eta zatiketak ere. Egon dira zatiketak ere, ez? Bai, bueno, bai, bata bestearekin, ez ematen du afektoa da indar bat, eta indar hori joan daiteke alde bateo bestea. Baina gorrotoa, bueno, ez dakit, zuk uste duzu Euskal Herriko artisten arteko gorrotuak eta poeten arteko gorrotuak, baina handi bat dira, poeten arteko gorrotuak dira izugarriak. Hoi alde batea nik uste dut, bueno, bada gure ofizioan dagoen zerbait, eta ez diot, igual gorrotua bea ere da motor bat sorketarako, ez da? Ez dakit. Ezin dizut hola erantzun, nik ez ditut ezagutu gorrotoak, nik egile esan ezagutu dut, nolabait zu hor da ni hemen. Ni Bilboko giroa, konparatuta Gipuzkoan ikusten nuenakin, edo Nafarroan, oso aparteko giroak iruditzen. Eta egila da esate baterako, ez Dokamairuren garaian, hoi da Gipuzkoa zan, hortikan sortu, Oteiza eta bar, beste aldian zehola, Aresti Oskorri. Eta egila da Oskorrik oso gorroto, bizila jasozula, eta agresioak eta jaso zitula, gaur egun dara aztu egiten da, baina hoi alaxi izan zen. Eta, Aresti, gorratik antzeon Aresti hain esaten dugu mezurtz, eta, Arestiri, Mazambiak poema hortan bertara aipatzen du, izenik esan gabe, baina esaten du zorriak nola sortu dian Bilbon, eta Arestiren kasuan, hemengo, Bilboko, ezakin nungoa zan, Getxokoa, ezakin nungoa zan, benetan sekulako gorrotoa zion, eta kalte egiten zion alzun guztitan. Eta salatzezun, ze euskera txarra erabiltzezun, eta etzekin euskeraz. Gorrota zaila horrek. Zan nahi dut, baina hori eraman barroko dugu, giza kondiziora, ezakin nola esan. Ez dakit horri buruz zerbait egin dezakegun, uste dut zaila dala. Nik hemen Bilbon ikusen nun gue garatian eta ipatuan zehontan, nik hor batez ere ikusen nun jende eskuzabala eta maitasuna, benetan, zumetak lan hitzezun eskatzen zion, simpatia baldin bat zion, o kausa, eozin kausa rako, zer dut Euskal Herriko kausa baterako egitezun lan, musutruke, eta egile horrek musutruke, eta jende askok, ez dakit. Nik ez ez, zuk ezagutu ikuzu, zuk ni baino gehiago dakizu, mundu hori buruz, klar? Ez, nik kanpotik ikusi ditut, baina nabari da, ez dakit, ez gorrotoa, baina bai desadostasunak, estetika desberdinak, ez? Aipatu dituzu, bi artearen maisu handiak oso aldenduak egon ziren urtetan eta urtetan. Eta gero ere, baina hoi oso normala iruditzen zait, oso mundu desberdinak. Eta gero horrek eragiten ditu talde desberdinak bere inguruan, eta alde honetatik dator eta bestetik. Hau da, izaten gara gutxi izan ezkero, baina askotan guk oso zaleak gara batzutan trintxerak egitera, irekitera. Egia da, baina uste du benetan, goizian oetik egita, oinaz azteko kemena behar deun bezala, baita behar da kemela kemena mundu hietan muitzeko, ez? Eta ni badakit, eta gaina, ez dut esango, baina hor sartzen dira, ez dakize teoriko, eta ez dakize komentarista, ez dakize Mateu artista behaienak diela, eta erabiltzetioela kainoiaren balak bezala, ez? Artista hilda daunean, batez ere. Eta hor du nikolakoak entzun ditut. Oteizabeak, oitako bati, oitako hori txilida zale omen, egun batean kalian
okitu zen, desan zion, sakatu kurrikulo. Esan nahi sakatu pistola, esan nahi bezala, ez? Eta, baino, ez dakit, nik haitu ditut, bai, Arestiren aurka, bai, bueno, memoriatan igual idazteko dugu, Otaizaren aurka, jende oso baldarrare badabil, oso baldarra. Baina, esan nahi dut, agian estetika horretan eta geografian ere nabarmen da, gure herrialdeak ibarrak osatzen dituzte. Eta ibar batzuen eta besteen artean, naiz eta komunikazioak egon, noski baietz, badira, ez, halako ibar hauetakoak, besteen kontrakoak. Nik askotan pentsatzen dut gure, eta guain dela gutxi etorri zan Amerikatar bat, Estatu Batuetatik, eta bisita egintzun Bilbora, eta bere Bilbo ikusi, Parisetik etorri zan, Hendaiara trenez, Hendaiatik Bilbora, orduan berak zeharkatu zunia kostalde guztia, eta egun bat pasa genuen berarekin, eta berak esan zigun, hau, nola bait edo ala, bada Espainiako Suitza, esan zidan. Eta orduan zatiketa hori, bai, adibidez, hizkuntzen aldetik, ibarren aldetik, geografiaren aldetik, hor badago bereizgarritasun bat ere. Nun saiatzen gea batzutan hizkuntz bakarra edatzen eta hori ez dute lortuko, uste dut ere, baina bestaldetik ere saiatzen garenean beste hizkuntza bestearen gainean edatzen ere ez dugu lortzen. Orduan, agian onartu behar dugu gure kultura aniztasun horren ondorio dala eta zatiketaren ondorioa ere. Suizan bezala, kartelak 3-4 hizkuntzetan jartzen dute hori da normala. Bai. Ez dakit beste... Ez dakit, gero nik uste dut hemen leku gutxitan bezala idazten dugunok, edo pintatzen dutenak, edo oso lotura handia daukate gizartearekin. Nik ala ikusten, no? Osa, gizartearekin esan nahi du, kartelak egiten pintoreak, guk egiten ditugu bersuak Santagedan kantatzeko, esan nahi dut, hemen iruditzen zait artistaren figura badaude, eta segur asko dira venenosoenak, artistaren figura sinesten dutenak, Frantziako, ezagizu, La Bohème, Doré, haren arabera, horiek kenduta, dolako jendeak kenduta, nik uste jenderen gehiena oso zela, oso gizartiarekin oso bat nik ala ikusten dut, ez dakit, esan nahi dut, Rui Balerdik hitz egitezula euskera berezi bat, ez dakit bakizuen hau. Osa, Rui Balerdik hitz egitezun, aztezen hizketan eta ematezun benetan, euskaraz ari izala, baina ez zan nahi. Aizan egiten alako soinu batzuk eta ematezun euskera zala baino etzekin. Bueno, orduan, ez zan mundu, euskal munduko, baina gero, ez dakit tapiare eta uste dut, diskoaren portadak, eta egin zizkilen, eta bueno, eta gero, esate baterako, ez dakit hau orokorra da, nik ezagutu duan mundua. Rui Balerdi joan zan, Blas de Otero bezala lehenago Txinara. Blas de Otero esan zuen, da askota komentatzen dek, me fui a China para orientarme un poco. Eta Rui Balerdi ere joan zan Txinara. Eta etorri zan, nolabait, ez hindu, gero hinduaren gintza baino, etorri zan maoista. Eta orduan, subito egin zan Andoaingo eskolako marrazketa maixu. Eta nik ikusten duen, ne familia Andoain bizitzen, ikusten duen kalian, eskola inguruan umeekin eta zea, eta pintatzen, eta zea, eta bla. Esan nahi dut, beti egonda, nik ezagutu duen jendearen artean, badakite, ondia beste batzuk hori, aboen, leski, nazist eski. Pixka bat, baina ez da orokorra, ez dakite
Zumetak lan egin du, dantzako gehiagin. Horrek ez du esan nahi, geho beti harreman hori, geho artistak kontuz ibili behar du jendeakin, harriarekin, zate baterako zumetari izugarria pasatzen zitzaion, bueno, haigia kontu kontari, ez? Baina, zumetari esate zioten, zumeta, zati pintatzek, gorrilla eta orilla, Espainiako pintu, bat dira. Eta zer zumeta, Orde, zale, erabat batzutan, dago deskonexio ikaragarria, baina, alare, artistak, nik oso urbil ikusten dut, oso urbil, inun baino urbilago ikusten dut arte mundua eta zea inun baino gehiago ikusten dut. Nik kanpo aldetikan ikusten dut oso museo ederrak, baina benetan ematen dute batzuk, behintzat, kanpo saltu politz batzuk. Oso ondo dago, turista bezala joaten zera, Bienara, eta ikusten juzu sekulako pinturak, eta baina han giroa da oso funebrea, ne ustez. Bueno, ja hasi naiz gehiagitze egiten en plan potx. Eskerrik asko, hemendik aste gutxira zure eleberria aurkeztuko duzu museoan, beste beraz, berriro, laster arte ikusiko geha. Eskerrik asko. Gaur aterako da imprentatik, sobrazko, atera da muzkio. Novela bat idatzi dut, eta hortan egon naiz. Eta bakizu bukaerak du beti arindu handi bat, ez? Bukatu dut, eta esate baterako etzait galduko ordenagailuan, ez? Beti daukazu neurosi hori, eta bia bat bukatu da, aterako da, eta, alea jak. Auspatuko dugu. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko.